zaila izaten ari da garai hauek doluan dauden pertsonentzako eta familiarentzako. Maitatzen ditugun hildakoei ezin deu nola betiko agurra eman, beti ezagutu egin dugun modura eta gure ohitura horretan ere aldatzeko beharrean jartzen gaitu errealitate honek ez. Hemendikan esan nahi dizut, naiz eta dolu korapilatsua izan, zeren horrela da, ez, ez daukagu apoiorik, ezin baitatzen dugun horren onduan egon, ezin jaso, ba, hain beharrezkoa ditugun hitzak eta konsolamenduk betiko modu fisiko horretan, eta honek korapilak sortzen ditu nola ez, ez baino, ba, hemendikan esan nahi zut, naiz eta dolu komplikatuagoa izan, ez duela esan nahi, ezin dela burutu. Bai, orduan hori nire lehenengo mezua. Ez izutu horren horrean, zeren espazioa ematen bizitzen ari zaren horri eta bildurtu ez diren pertsonak gertu izan da, naiz eta teknologiaren bitartez gertutasun hori eraikitzen ikasten egoten oso gertukoa egin gaitezke ere bai, ez? Isolamenduan egoteak ez du esan nahi bakarri gaudenik. Eta ordun hori orain daukagu erronka, nola baite gertu egiteko beste zentzuan, ez? Beste moduaz. Eta ordun beste tresnak erabili behar ditugu, ez? Gure hitzak, gure tonua, gure begirada eta hortarako sinportantea dira gorko teknologiak ere bai. Gertu baldin badaukazu zenbait pertsonak eta dolu hontan bizitzen baldin bazaude, espresatu sentitzen naizena. Ez, eta hola sentitzen ez baldin bazu, idaztea ere lagunduko dizu, ez. Zeren orain nastu egiten zaigu emozio asko, seguramente bai frustrazioa edo impotentzia edo irrealitatea ere bai horre egongo da, zen dena inazkar pasatzen da, ez da. Orduan, espazioa ematea, hitzak jartzea, konpartitzeak, gertu egiteak, edozein medio, orain da benetan behar duguna dolua ondo pasatzeko. Ez azteko honen kontaktua edo errealitatearen kontzientea egiteko, ez. Esan nahi dizut ere bai, kontaktu fisikoak ez izatea, edo ez baldin baduzu izan, maitatu izan dezun pertsona hori eta hil zaizun pertsona horrekin, ez du esan nahi, sekulan ez duzula kontakturik izan. Badakite mingarria dela ezin eskua eman. Askotan denak pentsatzen dugu eta irudikatzen dugu momentu hori gure bizitzan. Baina une honetan ez da inor bakarrik hil, ez. Hor sanitarioak daude orain txe bertan hau egiten, ez, gure bitarteko zubiak eraikitzen. Eta hori ere kontutan izan behar dugu. Akaso garatu behar dugu nahu da elkartasuna. Baita ere konexio erlazionala. Beti hor egon dana, bihotzetik bihotzera. Eta horrela mantentzea konexio hori ereitzea momentu hontan zentzuz beteko gaitu. Beti egontzea lotuta zure hildakoekin, beti egontzea, bihotzetik bihotzera lotuta. Eta orain kontzientea, horren kontzientzia hartzea lagunduko dizu prozesua dudik ez. Esango nizuke aurkitzeko omenaldi txikiak egiteko modua ez. Gogoratu agurrak beti diala barneko ekintzak, intimoak, niz eta banatuak izan. Agurra gurea da, ez? Eta hori sortu ezakezu zure erara. Bai pentsamenduarekin,
bai ekintza konkretuarekin, bai malkoarekin, malko guztia dakate esan nahi ere bai. Eta esango nizuke etxean alako txoko goxo bat eraikitzea, bere argazkirekin, kandela bat, musika bat, oroitzapenerako txoko bat oraintxe bertan sortzea importantea da. Bai zu eta zure senidek hiltako maiteari horri bazuen omenaldia egiteko, espresatzeko hortartean gelditu da hori, eta baita ere elkarentzuteko, ez? Bakarrek baldin bazaude etxean, egin dezakezu bideojamada bat edo halako bilera virtual bat, eta naiz eta virtuala izan, inoiz baino errealagoa da. Eta honek momentu honetan mantentzen gaitu, ez? Konexionetan zentzua ematen dugu bizitzen ari garen guzti honi. Esanen izun ere bukatzeko, ezazteko zutaz, ezaztutzeko zutaz, zure autozainketa. Asko horrexa da duluan gaudenean askotan ustea, gure buruai ustea, ez? Eta importantea da, ba, deskantsoa ondo jatea, espresatzea bizitzen ari zaren da, erabakik, bapateko erabakiak ez hartu momentu enten. Jun prestatzen, guzti hau pasatzen denean, zer egin nahi duzun, zen nolako omenaldia, hitz egin zure gertukoekin, txeko txikiekin, bai, kontutan izan. Eta dudik ez izan, dudik ez izan, dena pasatzerakoan, berriro kontaktu fisiko hori daukagunean, askoz kontzienteagoak izango gerela, nola lagundu egiten gara, eta batez ere nola maitatzen gara, zeren maitasuna erabat ondituko da, eta kontzienteagoa egingo da, zaindu zure buru.